zuen dokumentelan bi ezaugarri nagusi ikus daitezke, dantzarako grina eta Down sindromea. Dokumental honetan bai, gustatzen du, ikusten da nola sindrome daun dantza talde bat, elkartzen duen Kantabriako kanpin baten, Orinonen, eta beraien helburua da emanaldi bat itea, egun batzun ondoren, emanaldi bat itea hondartzan. Beraiek egin behar dituzte beren saioak, bere aldetik, publizitatu behar dute, bere emanaldia, hango jendearekin, eta bar, hori da bereziki ikusten da. Zuen nahia etzen konpasioa erakustea lan honekin, baizik eta dantza hizkuntza unibertsal badela, ez? Bai, eta konpasioa, kontrako guztia, ikusi nolakoak diren, ze naturaltasurakin jokatzen duten, ze personai sinzeroak diren, eta ez? Dokumentala berria ez den arren, topiken jarriko duzue Oier Txikiari eskua botatzearen. Bai, dokumentala estrainatu zain ja, orain dela 4 urte, baina, hemen Tolosan pasatza pixkat, desapercibido, esaten bezala. Eta jende asko nik uste, gehatu zala gogokin ikusteko, baina ikusi gabe, orduan, hain aukera da, berriz emateko, garai hartan ez zuen ikusi jendeak aukera izango du ikusteko, eta beste aukera Oierri laguntza emateko. Sarreran ateatzen den guztia beraientzat izango. Eta nondik sortu zen ideia hau, eskua botatzeko arena? Ez, hori nahi ukurtu zitzaidan, ni neukan bizkat Tolosarra bezala eta parte hartu nuen dokumentalotan, pelikula honetan, neuka bizkat arantzo gizartuta, bere garaian bizkatola pasazala, eta orduan esan nuen, zeratik ez aprobetxatu, horrein gontan aukera hori izan da ere, Oierri laguntzeko, berriz emateko.